Ezagutu Caja Ruralen disfruta seguro plana. Babes handiagoa izango duzu aseguruak taldekatzean hilero ordainduz. Gainera, abantaila esklusiboak izango dituzu. Kudeatzaile pertsonala, orientazio medikoa eta telefono bidezko aholkularitza juridikoa, aisialdiko esperientziak. Gozatu bizitzaz eta gainontzekoa Caja Ruralen esku utzi. Kontsultatu baldintzak seguros.rga.esen. Optika Joaquín Alforja. Ikasteko ikusi eta ikasi. Ikasketa garaian ikusmen osasuntsua izatea funtsezkoa da. Optika Joaquín Alforjan ikasteko ikusi kanpainarekin bat eginez, 6 eta 12 urte bitarteko aurrentzako ikusmen azterketa musutruk iraila eta urrian. Optika Joaquín Alforja uste osoan, urte osoan. Iruñeko udal plaza bat. Adi, Euskara zuri deika dabil. Eskola presentzialak eta behar izan ezkero telematikoak. Ika Euskaltegiak, Atarrabia, Barainain eta Kanpion. 948 22 26 telefonoa. Matrikulatzeko epea zabalik. Euskara zuri deika. Itsasoa ikuskizun bikaina, Donostiako akuariuma. 5.000 arrain baino gehiago, 360 graduko tunelak ozeanario handia zeharkatzen dutenak, 11 akuario tropikal berri, 18 metroko luzera duen manglarea. Donostiako akuariuma, zatoz gu ezagutzera. Metrópoli Forala. Egunon berriz ere entzule, Euskal Herria irratiaren sintonian segitzen duzu, 10:08 minutu dira, Iruñeko irrintzi dorretik ari gara, ikus entzuneko edizioa egiten ari gara gainera, Iruña herritik ari gara mundura, eta orain txasi eta maikak bitartean Metrópoli Forala magazinarekin segituko dugu. Oskia Ugarte artearen historialaria da, Ugarteko arte garaikideko zentroko zuzendaritzako kide izan da azken 6 urteotan, eta orain berriz zentroko zuzendari arduradun nagusi hautatu dute Oskia Ugarte. Zorionak? Eskerpeio. Arte garaikideko zentroa Ugarten, non eta Kalbario kalean, Oskia. Jakinen duzun bezala, Kalbario Jesukristok gurutzea bizkarrean zuela igo zuen mendia, izan zen gurutziltzatzeko gailurrean. Gainera, kultura beti maldan gora, Ugarteko arte garaikideko zentroa gobernatzea, kudeatzea, pisu handiko gurutzea alda. Ez, gauza zoragarria da, eta, plazera handikoa, Nafarroan ez daude alako aukera handiak, orduan, bai, niretako behintzat, zoragarria, eta aukera polita ikasteko, jende asko ezagutzeko, eta horrela izan da, azkeneko 6 urtetan. Orain arte 4 izan zarete zuzendaritzan, orain
zu bakarrik. Bai, hala da, bai. Oraingo deialdian, aurrekoan aurkeztu ginenean aukera hori ematen zen, baina oraingoan etzen aukera hori ematen, ez? Modu kolektiboan zuzendaritza ekiteko eta orduan, neure burua aurkeztu dut. Oso ongi, aizu, Uharteko arte garaikideko zentroa kanpotik begiratuta, Lakaixako egoitza bat, eraikin faraoniko bat ematen du horrek, ezta? Bai, bada, faraonikoa bada, bai. Hori askotan esaten duguan Uharten. 2006 eta 7 urtetan eraiki zen, eta orduan genuen halako parotasun ekonomiko fikziozko batean bizi ginen, eta orduan, holako proiektuak edo non atera ziren, eta Uharten arte garaikideari tokatu zitzaion. Lakaixako egoitza ematen du, ezta? Bai, izan liteke, bai, Lakaixakoa, baino ez, hemen Nafarroan Lakaixak ez du alako aposturik egin oraingoz. Bueno, arte garaikidearen zentroko atea zabaldu, eta zer dugu, begi aurrean, zer gordetzen du horrek? Bate galdetuko du, eta barruan zer dago? Bai, lehenengo gauza sartu zaitezte. Irekita daude ateak, oso ate itxusiak dira, eta badirudi beti itxita gaudela, baina tira egiten baduzu normalean irekita egoten da. Eta gaur egun, azkeneko 6 urtetan izatez, Uharte zentroan artistak lanean ikusten aldira, lanean, harremanetan edo formakuntzan. Oso ongi, artistak aipatu dituzu eta lanerako espazioak sortzea artistentzat. Hori duzue xede nagusi noski. Bai, hori da. Hasieratik ja erabaki genuen Uharte zentroak zerbait baldin bazuen espazioa zela. Bai, oso metropilo bat dituen espazio bat da, 3 solairu handiekin, gero behan baita areto eder bat, egurrezko zoruarekin, dantza egiteko eta eta orduan egin genuena da, espazio hori eskaini, bai, komunitateari hasieran espazio besterik ez genuen orain dela 6 urte, baina gero ja sartzen hasi ginen laborategi ezberdinak, bai, teknologia berriekin eta ekoizpen artistikoarekin harremana duten laborategiak, bai, soinuarekin lan egiteko, bideoarekin, argazkigintza, plotter bat, impresioarekin lan egiteko toki ezberdinak, bai, tailer bat, eta, azkeneko 6 urteetan espazio horiek handitu dira, baino beti eskaini izan duguna espazio hutsa da, bai, orduan, adibidez, 3. solairuan, badaude 14 artista, haien tailerrak handituztenak. Oso ongi, aizu, une jakin batean, erabaki zenuten erakusketarik ez zenituztela eginen. Datu hau izugarria iruditzen zaite, ezta? Horrek polemika bizia postu sortu zuen gainera. Zergatik erabaki hori? Zer iruditzen zaizu gero sortu zen? Oso zaila dela gure ohitura kulturalak Iruñeko erdigunetik ateratzea. Oso zaila. Iaia ezinezkoa da. Han egon da irekita zentro hau 9 urtez, erakusketekin, eta oso zaila da jendea gerturatzeara. Orduan gure erabakia izan zen, gehiago ez erakusketarik ez egitea, baizik eta prozesu sortzaile guztiari begirada ematea, bai? Ez bakarrik erakusketaren momentua, baizik eta artista batek ikerketarekin hasten denetik edo formakuntzarekin hasten denetik, prozesu hori guztia erakusketaraino begiratzea, bai, edo fokoa jartzea. Orduan, orain Uharten egiten ditugun, edo egin izan ditugun, mediazio ekintzak izan dira prozesu horren momentu ezberdinei begiratzen, bai? Ez bakarrik bukaeran. Artelana bukatua dagoen erakusketa horretan. Beraz, emaitzari begiratu baino, prozesuari erreparatzen diozue, ezta? Artearen edo artistaren ikerketa lana, formazioa, didaktika, eta bereziki, behin eta berriro esaten duzue, ekoizpen zentro bat zaretela. Bai, hori da. Ekoizpen zentro bat, zeren eta begiratzen diogu hori, gure programazioa edo begiratzen dio horri, ez? Ekoizpen prozesu guztiari, formakuntzatik eta ikerketatik hasita, esan dudan bezala, baina gero baita artisten arteko harremanei begira, artistak eta beste komunitateen arteko harremanei begira, bai, adibidez hezkuntza komunitatea irakasleekin, bai, horre guztia da, gero bukaerako erakusketa hori benetan
jorratu dezakeen prozesua, bai, eta osatu dezakena, bai. Komunitatea eta artisten komunitatea aipatzen duzu, lanean hasi zinetenean, bueno, artista bakoitza jakina da, ezta? Bere bidetik joaten da sarritan, guzti horiek zuengana ez dakit erakartzea, zaila izan altzen. Bai, bueno, hasiera batean espektazio handia zegoen, bai, lau pertsona, bertako lau pertsona kolektibo moduan zuzendaritza ekiten, pues gauza oso deigarria izan zen, ez bakarrik barruan, ez, Nafarro barruan, baizik eta beste leku askotatik begiratzen ziguten, ez, aber zertan ari ginen edo zer zen hori. Orduan, bueno, jende guztia hola espektazioz begiratzen zuen. Ze gertatzen den, bueno, komunitate guztiak bezala, ez, auzokideenatik hasita, gure auzokideak adibidez komunitate seguro plurala dela ere, orduan pues hori gertatzen da, ez? Komunitate artistikoa ere oso plurala dela, oso anitza, eta jende asko bere burua erreflejatua ikusi du guk egin ditugun jardueretan, eta beste batzuk ez. Bai? Guri gustatuko litzaidake hori neri, bai, komunitate osoa, bai, ikustea, bueno, berarentzako gauza interesgarriak ere gertatzen aldirela hor barruan, baina bueno, hori ikuste dut denontzako uarte zentro bat esan dezakegu, baina oso zaila da gero hori gertatzea. Denontzako aipatu duzu, artisten lantokia, egoitza, referentzia izatea duzu xede, baina nola egiten duzue zu bihurtzeko ere gizartearekin, ezta? Behin eta berriro artistak eta gizartea bertara. Bai, adibidez, hezkuntzarekin oso, bueno, lana oso askoz ere errazagoa izan da, gehien batean irakasleek ere ohitura dutelako formatzean, orduan, bueno, oso erraza izan da formakuntzaren bidez artistak eta irakasleak edo hezkuntza komunitate hori elkartzea, bai? Baina, bueno, beste modu batez ere saiatu izan gara, adibidez, oso hurbil daukagun komunitatea uartekoa, bai? Haiekin lanean hasi gara beti prozesu luzeak egiten, bai? Mediazio prozesu luzeak eta egonkorrak. Ez hola pareka iristen moduan aterrizaje bat egiten, baizik eta bueno, pues aiatzen, ez? Uarten dagoen berezko mugimendu kulturalera hurbiltzen, ez? Gutxinaka. Oso zaila da eta esan dudan bezala prozesu oso luzeak dira. Guk 6 urte besterik ez daramagu, orduan uste dut hemendik aurrera horrela lan egin beharko litzatekeela, bai? Prozesu luzeak, baina bai handauden ekimenetara hurbiltzen. Aizu, lan artistikoaren emaitza aipatu duzu. Horri bereziki ez diozula edo ez diozuela erreparatzen, baina horri baita ere pentsatzen dut. Ez dakit, badaukat etxean Kandinskiren kuadro bat, ezta? Eta ez dute Kandinskiren bizitza bereziki ezagutzen, ezta? Arte abstraktuaren aintzindarietako bat zela, bai, baina nik bereziki koloreak eta forma ezberdinak eta estilo abstraktua maite dudalako daukat, ezta? Ez dakit bere prozesua zein izan den, ezta? Ja, badakit Errusiarra izan zela, gero gerra zirela kausa, azkenean Frantzian bukatu zuela, ezta? Baina ez dakit gehiago. Ez da gutxi aipatu duzuna, peio, Eta gehiago ere. Baina ez da gutxi aipatu duzuna. Ez da gutxi ez, aipatu duzu abstrakzioa, aipatu dituzu koloreak, bueno, Wikipedia, ongi da, bai, edozein tokitan informazioa hartzea ongi dago, ez, zilegia da, baina gauza da, askotan arte garaikidearekin gertatzen zaiguna da, pentsatzen dugula, bueno, pues hau, El Greco ikusten dudanean edo Velázquez edo Kandinsky ikusten dudanean nola nere buruan ja dena onartua daukadan, ez? Haiek egiten dituzten adierazpide guztiak onartuak dauzkadan, eskatzen diegu gauza bere arte garaikideari eta ez daula. Arte garaikideak egiten duena da gure barruan edo gure buruan gertatzen diren prozesu horiek astintzea da, ez? Horretan datza artea azken finean, artea oso jarrera politiko bat da, non artistek nahi dutena hori da, ez? Gure pentsamendu askotan lerrokatua dagoen pentsamendu bat, hor mozketak sortzea, ez? Eta gure gaitasun kritikoa astintzea, ez? Horretarako, pues, sortu behar duzu besteengan deserotasuna adibidez, ez? Edo beldurra, edo
ez jakina, ez? Edo ez jakina zarela sentsazio hori. Orduan, bueno, nik uste dut ohitura hartu behar dugula horretara irekitzea, ez? Ikusleok. Baina baten batek esango dizu, nik gozatu nahi dut artearekin, ezta? Zoragarri. Niri Kandinskyren kolorea gustatzen zaizkit. Baina zuk esan duzu, gozatu baino kezka. Sortzea dela helburu nagusia. Bai, horrela izan da garai guztietan, artisten helburua izan da gizartearengan gizartearen kontzientzietan gauzak mugitzea, bai, horrela izan da alde batera edo bestera, baina horrela izan da. Zer gertatzen da gaur egungo artea gure kontzientziak mugitzen dituela, bai? Orain dela 100 urteko artea, ja normalean ez, garai hori aurrera egin duelako eta garai horretan gertatzen ziren gauza guztiak aurrera egin dutelako eta ezagutzen dugulako ze gertatu zen, ez? Horregatik ez gaituzte astintzen horren beste eta horregatik iruditzen zaigu zerbait ederra eta lasaigarria izan daitekela, ezagutzen dugulako ze gertatu zen ondoren, bai? Aizu, sakeleko telefonoa, mobila, eta tableta, eta ordenagailua, eta horiek guztiak begi aurrean ditugu etengabe, ezta? Horien bitartez ere artea sor daiteke, hori izan daiteke artea begiratzeko bide nagusi bat, hemendik 5, 10, 15 urtera. Bueno, bide nagusia ezakit, ez Horri dut uste. ere erreparatzen diozue? Bai, noski baietz, azken finean gaur egungo artistek, gaur egungo tekniketaz baliatzen dira, orduan artea sortzeko, orduan izan daiteke telefono bat, baina izan daiteke baita irude impresora bat, edo izan daiteke, edozen, gaur egungo edozein teknologia, bai? Irudia noski, bai? Irudiaren bidez noski. Irudiak erreproduzitzen dituzten gailuak noski. Pintzela, non geratuko da? Bueno, badago ere, margogintza ere, oraindik ere lantzen da. Hori ere, uharten izan dugun, uhartetik hurbil daukagun polemika bat da, askotan esaten da, eske karo, uharten, margotzen baduzu ez duzu tokirik ez da horrela, margolari pilo bat ditugu uharten eta pasatu izan dira. Gaur egungo artean ere, teknika artistiko anitzak daudela asko, baino asko, eta orduan, pintzela bat da, baino askoz gehiago daude, begiratzen baduzu egin dela 100 urte, arteak oraindik ez zituen hainbeste teknikak baliatzen, ez, artistek. Aizu, zuk ere lan egin zenuen Oteizaren museoan, ezta? Eta zer nolako esperientzia izan zen ura, uhartetik ikusten baita, ezta? Hor bertan dago, Ollokin, oso gerezpanago, Altzuzan barkatu. Museo hori. Dena den, behin egon nintzen eta oso pieza txikiak eta ez dakit, horrek harritu ninduen, nik espero nuen horrelako gauza handiak, ezta? Badakit, ez jakina, baina modu infinito batean naizela, ezta? Bueno, deno gara, ez? Agian berak egiten zituen horrela eta gero... Bai, Jorge Oteizak lan egiten zuen gehien bat formatu txikian, baino ez horregatik, baizik eta oso hurbil zuelako, ez? Edo zein gauzakin sortzen zuen bera, edo sortu baino aurrera egiten zuen bere ikerketan, bai? Horretarako gaur egun ikus daiteke adibidez Oteiza Museoan laborategi esperimentalaren zati handi bat, ez? Berak lan egiten zuelako beti pieza txikietan. Eta ez artelan betierekoa esaten da? Betirako den artelan bat bizik eta bere prozesu sortzailean aurrera egiten laguntzen zioten mugimenduez egiten zituen pieza horiek, bai? Adibidez, erabiltzen zuen hurbil zituen material asko, ez? Adibidez, klarionak edo kortxoak edo lata bat, bai? Orduan, esferarekin lan egiten ari zela, hartzen zituen latak, ez? Etxeko latak eta sortzen zituen pieza ezberdinak, non laguntzen zioten aurrera egiten, bai? Bere prozesu experimental horretan eta prozesu sortzaile horretan. Orduan esan daiteke, Oteizaren iturritik edaten duzula asko eta asko, zuk? Bueno, Oteizaren prozesua zoragarria da, bai. Nik uste dut Oteizak
zuen sortzeko prozesu hori oso eredugarri izan daitekela guztiondako. Edozein gauzarendako ez ote bakarrik, artista askok egiten dituzte olako prozesu oso argigarriak direnak eta eredugarriak, ez? Eta adibidez, hezkuntzan lan egiten duguna edo hezkuntza proiektuetan egiten duguna uarten horixe bera da, ez? Artistak eta irakasleak elkartu eta artistek haien sortzeko prozesua ikasgelan aplikatzeko modu bat bilatu. Eta artistak ere beraien artean biltzen dituzu, ezta? Ez egiteko, zuen lehenengo ekintza izan baitzen kanikula, ezta? Bertan, deitu zenituzten artistak, etorri ezer ez egiteko. Baizik eta solasteko pesatzen dut. Ez da gutxi, ez? Bai. Ez da gutxi. Elkartzea eta, eta zuzer. Errezelo asko dagoelako haien artean. Eta beti produktiboak izan behar garelako, zergatik, ez? Azken finean, nik uste dut, gauza interesgarrienak, gure bizitzarendako gauza interesgarrienak askotan sortzen direla bi gauzen arteko denbora horretan, ez? Adibidez, beste gauza bat, uharten egin genuen beste gauza bat, hasieratik izan zen jantoki bat egin, bai, eta sukaldetxo bat, bazkaltzeko ordu horretan gertatzen direlako gauza zoragarriak ere, ez bakarrik lanean gaudenean, izatez lanean gaudenean bakarrik gure lana ateratzen dugu aurrera, aldiz beste momentu horietan, ez? Eta kanikula bezalako momentu horietan, besteekin lan egiteko eta harremantzeko aukera daukagu. Oskia Ugarte, artearen historialaria da, eta gurean gaur, amaitzeko galdera bat, logo hori artea da. Ba, ezakit, ez dizut esango, igual egilearekin hitz egin beharko genuke hobeto. Edo bat-bateko, egilearen marra batzuk. Izan daitezke, bai. Polita. Kontzientziak astintzen baditu, bai. Oso ongi, mila esker honiz gurekin izateagatik, Oskia Ugarte nahi duzun arte ongi izan. Eskerrik asko, Peio. Agur. Zure negozioari bultzada eman nahi diozu? Ekitaldi baterako deia zabaldu nahi duzu? Jarri iragarkia zurean, gurean, Euskal Herria Irratian. Idatzi, publi, abildua, euskalherriairratia.eus helbidera. Edo deitu, 944-107-01-5 telefono zenbakira. Publizitatea bertatik bertara. Egunerokora itzulizaren honetan zure atsedena Koltsoneria Gorritxoren esku. Koltsoneria Gorritxon produkturik aurreratuenak eta markarik hoberenak. Koltsoneria Gorritxo Tafalla 26 Tuterako Benjamin 8 eta Urdazubiko monasterioa 41 denda berria. Koltsoneria Gorritxo, bizi atsedena. Koltsoneria Gorritxo, vive el descanso. Kalitatearengatik, aholkularitza onenarengatik eta Iruñeko erdigunean erosketak egitea gustuko dudalako, nire kirolerako jantzi eta materialak Basatiak dira. Basati Kirolak, Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Hitu, mundu zabaleko usain kolore eta soinu guztiak. Hitu opari denda Merkader eskalea, Iruña. Biatz, rokodromoa, maila guztietako erronkekin ornituriko bulder instalazio zabalak, kirol eskaladan aritzeko lekua, zailtasun ezberdineko bide eta makurdura aldakorrekin. Adin eta maila guztietako ikastaroak, hastapenekoak 6 urtetik gorako aurrentzakoak eta helduentzako entrenamenduak taldeka. Informazio guztia, biatz.com webunean eta sare sozialetan. Biatz rokodromoa, Landabengo industrialdean gaude. Euskal Herria Irratian, Metropoli Forala, Pello Arginarenarekin. Tan
Asko dira euskaraz aritu nahi eta aukerarik ez dutenak inguruan horretarako lagunik ez dutelako, zenbaitek euskaltegian ikasitakoa praktikan jartzeko aukerarik ez dute eta guztiek mintza praktikan aurkitzen dute euskaraz lagun artean aritzeko aukera. Mintza praktikan jartzeko mintzakide egitasmoa daukagu, ezta? Eta egitasmo horretan Mikel Irure, egunon eta ongi etorri. Ni esker, gonbiteagatik. Bueno, mintza praktika zein zaila den, ezta? Ikasi bai, baina gero praktikatzea gure ingurua bai. Batez ere erdalduna delako, ezta? Bai, eta Iruña ez da plaza erreza, ez? Iruña herrian egonda, pues ez dira gauzak errazak jartzen euskara praktikatzeko, baina bueno, gure nahia da, pues egunerokoan edo astean behintzat, nahi duenak euskara praktikatzea. Bai, hori. Eta euskaltzalea zara eta zure herrian euskaraz gehiago hitz egin dadien lagundu nahi duzu, ezta? Hori da euskaldun horri proposatzen dioguna, ezta? Lagundu mesedez. Nola lagundu dezakeen? Jakin beharko luke. Bai. Hori, gure proposamena da jendak elkarrezan astean behin, taberna edo kafetegi edo kalean behintzat elkartzea euskara praktikatzeko astean ordu betez edo gehiago nahi duena. Hori da gure proposamena, baina gero hortik aparte jendeak elkartzen da eta beste lanakoak egiten ditu. Eta, aurten jakidugu kanpaina berria, jakigaren pasan astean, eta urrea bukatu arte, da itzen ematea. Eta urtengo leloa da zurekin euskaraz egin nahi dugu, menokezue kartela, pixkat hori ez, jendeak elkarradin euskara praktikatzeko. Bueno, haizu, orduan, beraz, 4 edo 5 lagun elkartzen dira, eta gero norbaitek gidatu beharko du, eta hor euskaraz jantzita dagoen personaren bat, ezta? Badira bi perfil mota taldeetan, bidelagunak eta bidelariak. Bidelagunak dira euskara ondo manejatzen duten pertsonak, edo, euskara maizkuntza dutenak, edo maila alto daukatenak. Eta gero bidelariak, euskara ikasten direnak, edo, praktikatu nahi dutenak, baina ez dutenak maila alturen bat. Eta, haien artean laguntzen dira pizkat euskara praktikatzeko. Baina esan behar dugu ez dela euskara klase bat, ez gara hariko beste zuzentzen egunero eta halakoekin. Bai, ezta? Sarritan beti zuzentzen ibiltzen garelako, ezta? Oso puristak izaten gara, eta horrek berak atzera egiten du, ezta? Hitz egiterako orduan. Orduan libre, ezta? Apur batean, purismoa alde batera utzita ikasiko du, ezta? Hankasartzeak onak dira, ez? Kike Amunarrizek dio hankasartzeak leporaino sartu behar direla, gero atera eta berriz sartu, hortan ikasteko, ez? Ikasteko modu bat dela. Bai, aurrak bezala piztinara botatzen dituzunean, ezta? Ikasiko du, ezta? Bueno, probatu ez duenak, ez dakit zer den hau, hori da zuen lelo nagusia, ez da? Bai. Urtero, jende gehiago apuntatzen da, pasaden kurtsoan 950 mintzakide inguru izan genituen Iruña herrian, eta espero dugu kurtso honetan 1000-tik gora egitea, eta hori, probatu ez dakit zer den hau, jende asko oraindik ez duelako mintzakide proiektua ezagutzen, baina ezagutzerakoan, maite bintzen dirako proiektuarekin, ez? Haizu, zurekin euskaraz egin nahi dugu, ezta? Zenbat herritarrek, ezta? Hartzen dute parte horrelako ekimenetan? Bai, hori, Euskal Herri mailan leku askotan dagoen proiektua da, baina hori, Iruña herrian, hori, 1000-tik gertu daude. 1000 eta non banatzen dira, ezta? Iruñean gehienak pasatzen du. Batez ere Aldezarrean, erdigunean dagoelako Aldezarra, baina gero alboko herrietan eta auzoetan biltzen dira. Haizu, eta profila gina daukazue, gutxi gora bera, nolakoa den, praktika behar dutenak euskara ikasten edo ikasi dutenak baina gehiago dira gazteak, gehiago dira helduagoak. Batez ere euskara ikasten direnak, batez ere 40 urte ingurukoak, eta gero badira, hortik gorako jendea, alduagoa, juratuak dauden pertsonak eta denbora daukatenak,
hori egiteko, edo bestela ikasle gazteak eta edo bere garaian euskara ikasi dutenak, baina gero ez dutenak praktikatu eta orain martxan berriz jarri nahi dutenak, pixkat hori euskara hobetzeko. Aizu, eta gero pensatzen dut bestelako saioak ere antolatuko direla. Ez bakarrik kafetegi batean solasean, gustora balin badaude, gozatzen balin badute horrekin, ateraldiak edo bestelako... Aparte badugu menditalde bat, hilero egiten dugu alako menditxango bat, Nafarroan zehar, gero badira beste ekintza bate batuagoak Euskal Herri mailan, sagarrotegia edo ekainan egiten dugu mintza eguna, eta leku oso politak dira eta giro ona sortzen den momentuak dira, bai. Bai, gozatu egin nahi dutelako, ezta? Duzuelako ekimen honekin esaidazu berriz parte hartzeko non izena eta noiz arte. Vale. Irunerriko mintzakide.org Eñerik ez? Eñerik ez. Hori da webgunea edo mintzakide.eusen. Eta urria bukatu arte da izen emateko epea. Oso ongi, Mikel Irure, mila esker honiz gurekin izateagatik, mintza praktika ekimena hori bultzatzeagatik, zorionak, eta mintzakide guzti horiek laguntzeagatik. Aio, eta ongi izan. Mila esker zuei. Guazen denok, eman bide Euskal Herria irratiare! Euskal Herria irratia. Inkestagileek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Biltoki, Euskaldunon elkartea, iraiaren 21 asteazkenean arratsaldeko 7etan, lehen sorospen ikastaroa. Sabi Bilabona erizainak istripu edo larrialdi baten aurrean nola jokatu irakatsiko digu. Eman izena, 699-612-124, WhatsAppean, Biltoki, Euskaldunon elkartea, Txantreako Ezkaba plazan, Nafarroako gobernuaren eta Iruñeko udalaren laguntzarekin. Adi, Euskara zuri deika dabil. Eskola presentzialak eta behar izan ezkero telematikoak. Ika Euskaltegiak, Atarrabia, Barañain eta Kanpion. 9-4-22-6 telefonoa. Matrikulatzeko epea zabalik. Euskara zuri deika. AEK Bidelagun Iruñerriko Euskaltegietan bebi eta egazterketak prestatzeko ikastaro bereziak. Galdetu zure aukerengatik 9-8-2-1-0-4-3-3 telefono zenbakian. Bestelako ikastaroak ere badira, aurrez aurrekoak eta autoikaskuntza. Izena eman AEKan. Optika Joaquin Alforja. Ikasteko ikusi eta ikasi. Ikasketa garaian ikusmen osasuntsua izatea funtsezkoa da. Optika Joaquin Alforjan ikasteko ikusi kanpainarekin bat eginez, 6 eta 12 urte bitarteko aurrentzako ikusmen azterketa musutruk iraia eta urrian. Optika Joaquin Alforja uste osoan, urte osoan. Iruñeko udal plaza bat. Sukaldean sartzen zaren bakoitzean 80. hamarkadara itzultzen zara? Sukaldeko distribuzioa deserosoa egiten zaizu? Bisagrak eta tiraderak gaizki dabiltza? Sukaldea zarberritzeko garaia iritsi bada, kozinas larrarekin noski. Neurrira diseinatutako sukaldeak sojoa sukaldeen banatzaile ofizialak gara. Mutiloako industrialdean eta kozinaslarra.comen aurkituko gaituzu. Badakizu kozinaslarra eta sojoarekin zure ametxetako sukaldea. Senidetasunaren bestak, Uharten irailaren 17tik 25 ongi pasa Uharteko jaietan. Herri bazkaria, susko, zezen eta behiak, gaiteroak, bermu tropikala, iturri dantza, herri kalderetea, erraldoi eta buru handiak, pilota partidak, sagardotegia faria, herri kirolak, kontzertuak eta askoz gehiago. Ongi etorri Senidetasunaren bestetara, Uharteko udala. Euskal Herria irratian, Metrópoli Forala.
Denboraldi berria gaur hasten dugu irratian, ikasturte berria, hasia da ikastetxeetan, kanpaina politikoa ere abian da, beti gaude hauteskunde kanpaina batean sartuta, esango nuke, Katakrakek ere ekin dio bere ikasturteari hitzaldiak eta liburu aurkezpenak, kultura emanaldiak, bilerak, mainguruak. Katakrakeko kide edoi etxarte liburuzaina gure artean daukagu, egunon? Egunon. Katakrakide, katakrista, nola? Ez dugu oraindik hori ebatzi, dira. Orain arte horrelako Bederatzi urte beteko ditugu abenduaren 31an, eta bendikan hori Katakrak izan daiteke. Katakrak, begera, hori gaurtik aurrera, badugu beste bat. Aizu, aipatu dugu hasieran, ezta? Katakrakek betetzen dituela 9 urte esan duzu. Beteko ditu bai. Baina liburu denda bat da, kantina bat, argitaletxe bat, ekitaldien areto bat, eta askoz gehiago. Sar gaitezen kantinan, bai. Esate baterako. Oraintxe bertan, oso sukaldari onak dituzue, eta tortilla patata, eta bestelakoak ere izanen dira mostradorean. Bai, eta beste, onuntzan entorrela, handik atera naiz, ze badakizue abestia bezala kale nagusitik nator kale nagusira noa, antxe zegoen, Patxi Uarte, Manu Etxezorturekin solasean, lagun batzuk horre ondoko ultramarinosekoak ere kafe hartzen, hori da, Katakrakeko kantina, uste dute, jende guztiak ezagutzen duela, bere aldaera diferentetako batean bada ere. Zer dauka berri aurten? 15 ostegun honetatik hasita 7 lantxotegi dela Berriozarko talde bat, lan egiten duena gazteekin eta jende baztertuarekin oroar, antolatu ditu kafe batzuk eta bereziki jokoaren bidez, gazte etorkinak bertako kuadrilekin harremanetan jartzeko. Hori da kantinak izango duen berritasunetako bat aurten, udazkenari begira ostegun honetatik hasita. Oso ongi, aizu, liburu dendan zer, galdera hori ere egin nahi dizut, literatura eraldatzearen aldeko apustua egiten duzuelako, ezta? Bai, liburu denda, pentsatzen dute entzule guztiek ezagutze dutela, 2 solairu, 36 sail, eta, liburuak begiratu, sedukzio ariketa joko horretan egon, gomendatu, hitz egin eta erosteaz aparte, aurkeztu nahi ditut aurtengo 3 irakurle taldeak. Batetik izango dugu irakurle taldea, berez Kuria kaletik datorrena, nik ezak izen bat urte, baina Katakrake baino urte gehiago dituen talde bada, eta duela urte batzutatik berrindartua dagoena, eta gure ekarpena da itzulpenak irakurtzen ditugula. Eta hori izango ditugu, hasteko Slavenka Drakulic, urriaren 14an, baina pasako dira handikan Henry David Thoreau, Cormac McCarthy, Sylvia Plath, Leslie Feinberg, Sebald, eta bar. 9 hitzordu hilean behin 3. Ostiralean arratseko 7etan, eta, talde zoragarri bat, euskaraz irakurtzeko, gainera, itzulpenera dedikatzen den talde bada, eta aurten, batean baino gehiagotan izango ditugu haien nahi dutelako, itzultzaileak, hitzaurren egileak, eta bar, beraz, literaturaz norbaitek, espazio bat partekatu nahi baldin badu, hori da bere taldea. Gero izango genuke, irakurle talde feminista, aste hontan ostegunarekin ere hasiko dena, gaztelaniaz, eta gaztelaniaz dugun bestea da La ciudad no es para mí, hiriari buruzkoa, eta iaren 28an hasiko da, talde bakoitzak, bere dinamika dauka. Aizu, eta beste espazio bat, ezta, ekitaldien aretoa antolatzeko ekitaldi bat. 280 antolatu dira, orain arte, gutxi gora bera, kopuru horiek gutxi gora bera zuk esanen didazu, ezta? Ez dakit kalkulatzen. Katakraken egoten dira ikasturtearen hilabete horietan, iraila eta ekaina artean, 20 eta 40 ekitaldi artean. Batzuk izaten dira publikoak, beste batzuk itxiak izaten dira, egoten dira bilerak, egoten dira jende asko joaten den hitzaldiak, egoten da jende gutxi elkartzen diren ekitaldiak, ez?
eta hasi da ikasturtea, esan edut honezkero ja eduki ditugu pare bat liburu aurkezpen, asanbladak egon dira, eta datozen horietan begira ibili naiz eta pentsatu dute 3 nabarmentzea, ez? Izango dugu datorren astelenean Antxin Mendizabal, Binkulos, euskaraz atera zuen liburuaren itzulpena, Aingeru Epaltza eta Elena Tabernarekin. Izango dugu irailaren 30ean Nafarroko komiki jaialdiaren baitan Javier Mina eta Pedro Sesek argitaratu duten Non gogoa, denon artean argitaletxean, eta nabarmendu nahi nuke baita ere bestela egiten dugun lanekin harreman handia daukalako urriaren 4 izango dugun mahai ingurua. Etorriko dira kide desberdinak Burrianan, herrialde Valentziarretan dagoen Laurora Group de Support taldea zer den azaltzera. Laurora Group de Support da Burrianan dagoen elkartasun talde bat portuan, ze Burrianera iristen dira Mediterraneoan jendea salbatzen duten itxasuntzi asko. Luis Michel, Aditamari, Sea-Watch, Open Arms, hoi guztie lan egite dute itxasoan, eta gero, oroar Italia eta herrialde Valentziarretako portu honetara iristen dira. Eta, bueno, guk talde horrekin harreman handia daukagu, eta bueno, pues hor azalduko da, hango jendea etorriko da gurekin hitz egitera. Hoi dira ekitaldiak, ez? Baina gero, nabarmendu nahi nituzke, guk antolatu gabe ere gurean gertatzen diren, eta aurki urrian gertatuko diren bi gertakizun, ez? Bata da, urriaren 15ean, goizez eta arratsaldez, honezkero, nahiko ezagun diren, Iruñeko topaketen baitan, 72 topaketen baitan, antolatu diren 100 ekitaldietako 2 izango dira katakraken, urriaren 15ean 11etan, Mireia Saiares, Maria Petekuka, Mercedes Peon eta Berta Ares egongo dira gorputzari eta emakumeen askapenari buruzko mahai inguru batean, eta egun horretan bertan, iluntzeko 8etan izango dugu Berde Pratoren kontzertua. Bueno, honezkero gero eta ezagunagoa da, ez? Ramon Andresek beste hainbat lagunekin antolatu dituzten hitzaldi hauek, eta bueno, gurutzat, ohore handia da bi ekitaldi hauek katakraken gertatzea, Berde Prato asko gustatzen digulako eta disko atera zuenetik gurera ekarri zuelako salgai ustera, eta beste mahai inguruko egileak ere baspalditik gure liburuendan daudelako. Nabarmenduko nuke baita ere, urriaren 17tik 22ra, Letra Heridasekoek antolatu dutela gurean beste urte batez beren jaialdia, eta, bueno, ezingo dizkizuet gonbidatu guztiak irakurri, ze post solasaldi dira, solasaldi bakoitzean 2 gonbidatu eta moderatzaile bat, eta ikastaro bat, baina izen guzti hoien artean, ezagunenak edo, izan daitezke Remedios Zafra, Ana Freixas, Elisa Victoria, Sánchez. Ara, ez da. Ikerketa gune bat ere badaukazu, ikerketa gunean zer da lantzen duzuena? Bueno, ikerketa gunea da, katakraketik atera den azken beso hasi berri bat, 2022 honetan hasi dena, honezkero 3 ikastaro antolatu zituen iazko ikasturtearen ondarrean, eta aurtengo lehenengoa gazteleraz izango dena, ikastaro bat katakraketik, baina elkarlanean Barcelona, Tarrasa, Malaga eta Madrigo taldeekin antolatu dena, eta zerikusia daukana ekologia, aberastasunaren banaketa, planetaren egungo noraez horren ingurukoa, eta formato desberdinak izango ditu, oinarri nagusia izango dira bideokonferentzia, baina egongo dira irakurtaldiak, online saioak, eta egongo daukera baita ere idazkiak sortzeko. Aizu, eta ez du amaituko elkarrezketa hau, argitaletxeaz ezer esan gabe, deus esan gabe. Argitaletxean feminismoa, kritika edo geografia kritikoa eta narratiba jorratzen dituzuelako, ez da? Sakondo apur batean horretan. Bai, alde batetik egongo dira udazkeneko nobedadeak, horietakoren bate honezkero imprentara bidean da, esaterako Lidia Txukoskaia eta Lidia Xukobaren aurrekitza, duela 80 urte Ukrainako
aurrak ebakuatu zituzten alemanen inbasioarengatik Uzbekistanera, eta bi idazle handi hauek aurroien testigantza lazgarria jaso zituzten. Eta Josu Zabaletak gerra hasi eta gutxira hitz egin zigun testu honi buruz, eta hori izango da argitaratuko dugun lehenengoa. Izango dugu baita ere Asata Xakurren autobiografia, Daniel Sarribugartek itzuli, eta Joseba Sarrionandia eta Angela Davisen hitzaurreekin. Eta izango dugun hirugarren nobedadea udazko honetan izango da Juno Mack eta Molly Smith egileek idatzitako Puta zikinak. Sexu langileen eskubideen aldeko borroka Amaia Astogizak itzulia. Horiek euskaraz eta gazteleraz, bestelako liburuak, Ukrainako gerrari buruzkoak, Katarreko mundialari buruzkoak, arrazakeria eta bar eta bar. Eta etorriko gara liburu horiei buruz patxadaz hitz egitera, eta baita ere aurretik argitaratu ditugun eta udazken honetan Iruñan aurkeztuko ditugun esaterako Klaratzetkinen liburuak, Arrekirin egingo dugun aurkezpena eta bar eta bar. Oso ongi, azkenik Edoi Etxarte musikazaleaz solastu beharko dugu, amaituko dugu gero, baino Broken Brothers Brass Band taldearekin ikusi zaitugu, ez da lehenengo aldia, Fermin Muguruzarekin ere, musika managerra izateko aukera, nola ikusten duzu? Liburu zaina. Pentsatzen dut, Black is Beltza biren bideoaz ari zarela, bai, hori agertzen gara, Katakrakeko lagun bat baino gehiago, agertzen da Luis, agertzen da Xabi, eta zer ikusi dauka, bestea beste, Katakraketik ere ekoiztu dugulako, oso ekarpen txikia izan da, baina Fermin Muguruzaren filma irailaren 30ean aretoetara iritsiko dena. Oso ongi, haizu, bestelakoak edo sorpresak edo amaitzeko gure gaurko elkarrezketa. Bai, begira, gauza asko dauzkagu esku artean, eta bakoitzarekin iaia izan genezake solasaldi bat. Baina guztien artean erabaki dut bati buruz hitz egitea, eta da urriaren batean larun batarekin, Iruñeko mundialito antiarrazista izango dela, egun osoz Biurdana parkean, eta izango da mundialito bat egun bakarrekoa, mistoa, adin guztietarako, saskibaloi eta futbola izango da leian, baina bereziki izango da, ospakizun egun bat, ze hor egongo da, janaria, musika, familia osoarentzako jokoak, eta ez ezala gure litxarrik egin, antxe ikusiko dugu elkar. Tekla guztiak edo gehienak jotzen dituzu, ezta? Kulturari dagokionaz, behintzat. Bai, uste dut inoiz ez dudala inbeste prestatu solasaldi bat, hain justu ere gauza asko zeudelako eta ez nuelako bakarra bidean utzi nahi. Joanen gara letzen, egiten duzuen guztia, urtean zehar, denboraldi guztian zehar, nahi duzun arte ongi izan, Katakarakeko kide, Edoi Etxarta, Katakarakide, Katakareik, peio, eutxi zure apostu bai. Oso ongi, Katakareik. Kontuan izanen dut. Uholde guztien gainetik eta sute guztien azpitik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. Dio, zer da hori? Igel zaparra da! Igelak ari du aizu! Ara, begira, matxo! Igelak! Igelak zerutik bera! Uholde, sute eta igel zaparra da guztien gainetik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. AEK Bidelagun Iruñerriko euskaltegietan bebi eta egazterketak prestatzeko ikastaro bereziak. Galdetu zure aukerengatik 948-2-0-4-3-3 telefono zenbakian. Bestelako ikastaroak ere badira, aurrez aurrekoak eta autoikaskuntza. Izena eman AEKan. Orain zerbitzu berria, telemedikuntza teknologiarik aurreratuena zure eskura.
Erretinaren patologiak prebenitzeko begia aztertzen dugu, baina orain begininia dilatatzeko tanten beharri gabe, azterketa pertsonalizatua. Optika Iruña, Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoan eta optikairuna.com webgunean. Ikasturte berriari euskarari bultzada bat emanez ekin nahi diozu? Euskaran murgilduta esperientzia aztezin bat bizi nahi duzu? Zatoz Maizpide Euskaltegi Barnetegira, zatoz euskararen paradisu kulturalera. Informazio gehiago maizpide.eus webgunean, matrikula irekita dago. Maizpiden, euskara bizi. Bueltan da, Bira Nafarroan Barnaren bigarren edizioa asteburu honetan larun batean Lodosan delio. Kontsultatu Bira Nafarroan Barnaren informazio guztia kulturgune bakoitzaren webgunean. Bira Nafarroan Barna. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. Atarrabian Manauto. Manauto, mekanika eta elektrizitatea, mantenimendu orokorra, Manauto, errondoa 2, Atarrabia, 9-3-3-3-0-0-0-0, Manauto, Uarteko festekin bat. Enararen kantuak entzuten, zoriontasuna maindire tartean agindu didate. En mi ventana huelga sucede, un verano dorado vestido de azul que eriza la piel. Goizeko 11:00 bidean 3 minutu besterik ez, gaur izan da Euskal Herria Irratiaren lehenengo esperientzia bideoan eta ikusteko eta entzuteko. Zure gustekoa izanen zelakoan, egunon eta mila esker gurekin izateagatik, etxe honetan bertan, ordu bat aterdietan, albistegia informatiboa Luizune Amatearen eskutik. Aio eta ongi izan, besarka da. La vida es de verdad.